Arratsaldeon jaun Andreok, gaurkoan Las Gaunas futbol zelaitik ari gatzaizkizue zuzenean Logroñesen eta Atletiken partida izango dugu ikusgai. Aurten bigarren urtez jarraian Atletiken aurre denboraldia YouTubeko kanaletik jarraitu halko dugu zuzenean eta partida guztiak ikusi ahal izango dituzue. Partidarekin hasi baino lehen promozio bideo batekin utziko zaituztegu. Hortze ikusi ahal izan dituzue Atletike jokatuko dituen aurre denboraldiko partida guztiak esan dizuegun bezalaxe YouTubeko kanaletik jarraitu ahal izango dituzue bigarren denboraldiz jarraian. Buelta gaitezen da gaurko partidara, esan dugun bezalaxe Las Gaunaseko futbol zelaian ari gara. Atletiken aurre denboraldiko lehen partidan murgildurik gaude. Gaizka Garitanorenek abuztuak 13an hasi zuten aurre denboraldia, beraz gaurkoa lehen partida izango dute, minutuak behar dituzte jokalariek, erritmoa beharko ditue, eta hortxe duzue Gaizka Garitanok zelairatuko duen lehen 11koa. Atean Unai Simon izango dugu, lauko lerroan Kapailerai, Paredes eta Lekue, Euskarri Laletan Dani García eta Prados, aurretik hiruko lerro bat, eskerretik Vicente, eskuinetik Niko Serrano, erdian Raúl García eta aurrelari lanetan Villa Libre izango dugu. Aulkian Eskieta, Valenciaga, De Marcos, Kodro, Luengo, Morcillo, Muniain, Sillero, Urain, Vencedor eta Zarraga izango dira. Logroñesen aldetik Sergio Rodríguezek honako 11ko hau plazaratuko du. Atean Miño, lauko lerroan Iñaki Sáenz, Alex Pérez, Gorka Pérez eta Sergio García. Euskarri lanetan Jon Errasti izango dugu. Aurretik Olaetxea eta Petkov izango ditu, eskerretik Zelu, eskuinetik Sidiki eta aurrari lanetan David González izango dugu. Roni Esizenaz, ezagunagoa dena epaile lanetan Miguel Sesma arituko da. Gogoratu dezagun Logroñesek Atletiken arrobian hasitako lau jokalari ditueda: Gorka Pérez, Olaetxea, Ander Vitoria eta Ander Dulce. Horietatik bi hasierako 11koan ditugu. Atzean defentsalanetan Gordesolakoa, Gorka Pérez eta Olaetxea. Zelai erdian horrez gain Jon Errastik oso ongi ezagutzen du Gaizka Garitano, bere entrenatzailea izan baitzen. Eibarren hortxe dituzue zurigorriak dagoeneko zelaian, argazkia ateratzeko prest. Bestaldetik ere Logroñeseko jokalariak berdegunera irteten. Minutu eskaz falta zaizkigu partida hasteko. Futbola abian da dagoeneko Atletiken aurre denboraldian, jaun Andreok. Bota diezaiogun orain begiradatxo bat Gaizka Garitanoren 11koari. Bertan hiru debutari bai dauzkagu. Atzean defentsa lanetan Paredes izango dugu, zelai erdian Prados gaztea eta erasoan eskuinetik Niko Serrano arituko da. Horrez gain eskerregalean Inigo Bizentere izango dugu, utzita jokatu zuen iragan denboraldian Mirandesen denboraldi ona egin zuen deriokoak. Arare Garitano gehiago nahi du, gehiago exigitzen dio talentu handiko jokalari honi, eta gaurkoan lehen froga izango du Inigo Bizentek. Hortxe dituzue talde bietako kapitainak Raúl García eta Iñaki Sáenz. 22 protagonistak dagoeneko berdegunean kokaturik dauzkagu, baina lehenengo ematen du minutuko isilunea izango dugula.
Errespetu handiko minutuko isilunea lasgauna zen, orain bai, azken animoak emango dituzte zurigorriek partida hasteko oso gutxi falta da. Hortxe entzun duzue zurigorrien animoiua, arraro egiten zaigu publiko barik jokatzea, ohitu egin beharko gara, alare gauza honak ere baditu horrek. Izan ere, jokalari zein entrenatzaileak bikain entzun ahal izango ditugu. Txistua jo du Sesma jaunak, jokoan gara jaun Andreok. Lehen baloia Logroñesek mugituko du Athletic presioan. Altu joan dira hor Niko Serrano, Iñaki Zaez presioan. Athletic jokatu nahi du Logroñesek, Alex Perezek luze jokatu du Zeluren bila, kontrola ona eskuinez Jerezkoak, ea zer egiten duen 10 jokalariak abila da oso. Ongi moldatu dira defentsa lanetan zurigorriak, alare Olaetxeak berreskuratu du baloiari Zelurentzat. Baloia, alare eskuine galeko jokalaria jokoz kanpoko posizioan zegoen, bikain ikusi du Marrasainak. Lehen baloia betza Atletikentzat. Gaurko arratzonetan zurigorriak grises dauzkagu, izan ere Logroñez gorriz ari da, eta horrela hobeto ikusi ahal izango dute elkar. Eskerretik lekue baloia luze Asier Villalibrerentzat, ez da ongi heldu Jon Errasti, alare pizkatxo bat ukitu du baloia, horrek abantaila eman dio Sergio Garziari. Minok atzetik jokatu du Alex Pereztekin, ea zer egiten duen atzelariak. Logroñesek daukan fitxaketetako bat. Oraindik ere Sergio Rodríguezen taldea asko mugitu beharreko da merkatuan, 3 fitxaketa baina ez ditu egin. Jokalari asko kutzi dute taldea, eta beraz bulegoetan oraindik ere lan handia egiteke dute Logroñesekoek. Atzetik mugituko du baloia Atletikek. Jeraik lerroak apurtzen, eskuinetik Kapa Serranoekin jokatu du, Kapak berriz atzerantz. Hasierako minutetan ez dauka inolako presarik Garitanoren taldeak. Buelta gaitezen orain Logroñesi bisitatxo bat egitera. Gogora dezagun Logroñoko taldea bigarren mailan arituko dela datorren denboraldian. Iragan denboraldian Bilbao Athleticekin batera bigarren B mailan aritu izan zen, lider zen, lehen postuan Bilbao Athleticen aurretik, puntu kopuru handitxoa zeramatzan Athleticen bigarren taldeari. Hala ere Covidaren pandemiak denboraldia eten zuen, hala ere sorte izan zuen Logroñesek. Castellonen aurka jokatu zuen playoffa, penaltietan irabazi zuen, 3 penalti utzegin zituen Castellonek, eta horrela Sergio Rodríguezen taldeak lortu zuen bigarren mailara igotzea historian lehen aldiz. Ea nola moldatzen diren urrengo urtean. Horren inguruan Sergio Rodríguez ere mintzatu izan da. Atletiki utzitako jokalariak eskatuko dizkietela adierazi du, eurek prest leudeketela, konbertsazioetan ari direla, hizketan ari dira, eta denborak esango du. Atletik erasoan Raúl Garziak berreskuratu du baloi hori, eskerrea zabaldu du Inigo Bizenterentzat, ea zer egiten duen aria ertzetik oso gertu. Baloia berreskuratu du Errastik, Sergio Garziarekin jokatu nahi zuen, hala ere Bizentek berreskuratu du, Jaurtik eta Bizentek zuzenean kanpora. Hala ere ongi hasi du partida Gaizka Garitanoren taldeak. Gogora dezagun Logroñesek aurre denboraldiko bigarren partida duela. Lehen partidan Zubietan 3-1 galdu zuten Realaren kontra, hala ere itxura ona eman zuen Sergio Rodríguezen taldeak, eta gaurko honetan itxura horri jarraitasuna eman nahiko diote. Aurrean aurkari zaila dute, Athletic lehen mailako taldea da, gauzak oso argi dauzkana, eta Logroñesek aurkari zaila izango du benetan gaur. Lasgauna zen erasoko irten da Gaizka Garitanoren taldea,
Zelai erdian Prados, Laur Galtziarekin jokatu nahi zuen, Gorka Perezek hartu dio aurre gaur kapitain den Raul Garziari, baloiari irtetzen itzi dio Gerai Alvarezek, Anderkapak jarriko du baloia berriz ere jokoan. Zelai erdira jokatu du Pradosekin lehen ukituan, ez du asmatu Arrobiko jokalariak, alare falta egin diotela adierazi du Sesma jaunak. Dani Garziak jarriko du baloia jokoan, Paredesek darama, eskerretik Inigo Lekue. Deustokoak Inigo Bizenterekin jokatu du, atzera berriz ere Lekuek. Gaurkoan eskerregaletik ari da Inigo Lekue, iragan denboraldian ez zuen sorterik izan. Lesioekin minutuak behar ditu, gaur hasierako 11koan jarri du Gaizka Garitanok. Atzetik jokatuko du Atletiko orain presioan, altu Logroñez, ongi orain Unai Simon Lekuerekin jokatu du, pasea ustela irten zaio Lekueri, zeluk jaitsi du baloi hori Jon Errastik. Garziarekin jokatuko du, berriz ere Errastia atzera Alex Perezekin, honek Gorka Perez aurkitu du. Ea zer egiten duen Gordesolakoak, eskerrera baloia Iñaki Zaeztentzat. Niko Serranok barrutik jokatu du Dani Garziarekin, Zumarragakoak atzera Jeraientzat. Baloia Atezainarentzat, Unai Simon presiorik gabe Paredesekin jokatu du. Atzetik jokatuko du Paredes berriz ere Lekue, barrutik nahi du baloi hori Inigo Bizentek atzera jokatzea. Erabaki du berriz ere, hase egiten duen Paredesek, lerroak apurtzen, baloia ongi babestu du Asier Villalibrek, hase egiten duen Gernikako Bufaloak, erdirak eta eskerrez. Are hartzean baloia nahi zuen Raul Garziak, falta egin dio Gorka Perezi, gertu zegoen Sesma jaunak, baloi hori Minok jarriko du jokoan berriz ere. Hora ezagun Mino Bartzelonan hasitako atezaina, talde askotan ibilitakoa, iragan denboraldian Logroñesen aritu izan zen, bigarren mailan ere Logroñoko taldearen atea defendatuko du. Baloia kanpora begali du Gerai Alvarezek, Iñaki Saenzek jarriko du baloia jokoan berriz ere. Zelai erdian Petkovekin jokatu du, baloia berreskuratzeko nahian Niko Serrano. Ongi berreskuratu du, hala ere epaia gertu zegoen. Petkovi eginiko falta adierazi du Sesma jaunak. Geldikako jokaldia baliatu nahiko dute Logroñokoek, ea nola moldatzen diren zurigorriak, gaurkoan grises doazen gizonak. Geldikako jokaldi hori defendatzen. Erasoan Logroñoko 6 jokalari, Atletikek ea nola defenditzen duen, baloia area barrura, oso ziur Unai Simon, kontrasoa nahi du Murgiako atezainak. Inigo Bizentekin azkar jokatu du, baloiaren jokoaren norabidea aldatu egin du Deriokoak, eskuinetik Anderkapa erasoan. Niko Serranoren laguntza zeukan, lapraste egin du Anderkapak, hala ere Serranok berreskuratu du baloi horri. Gerai Alvarezek erraz jokatu du Dani Garziarekin, atzetik hasiko du, landuko du jokaldia berriz ere Bilboko taldeak. Dani Garzia Gerai bakarrik aurkitu du, honek eskuinago Anderkapa, baloia luze bere burua lurrera bota du. Kapak, hala ere Serrano ez da heldu, Ola Etxea orain. Erasoan Roni eskerregalean Ola Etxearekin jokatu nahi zuen. Ongi kokatua zegoen Paredes, baloia luze. Niko Serranok borrokatu du baloi hori. Gorka Perezek bere burua lurrera botata, alboko sakera bidali du Atletiken eraso jokaldia. Kapak jarriko du baloia jokoan, eskuin hegaletik, luze jokatu du Anderkapak, buruz nahi zuen Raul Garziak, Niko Serrano ez da heldu baloi horretara. Jon Errastik bere burua lurrera bota du, baloi aurrundu egin du, eta baloia zuzenean kanpora bota du Gerai Alvarezek. Eskerretik Iñaki Saenzek Petkovekin
jokatu du eskuinean, Sergio García doka, ea zer nahi duen Petkovek, Zelurekin jokatu du, kontuz jokalari honekin, baloia Saenzentzat, Garziaren jaurtik eta kanpora joan da. Ongi heldu da eskuinegaleko jokalaria Sergio Garzia, argi ikusi du jaurtik eta egin du, ongi kokatua zegoen Unai Simon, hala ere jaurtik eta hori zuzenean Murgiako atezainak defendatzen duen atetik kanpora joan da. Luze jokatuko du Unai Simonek, baloia Raul Garziaren bila, buruz jo nahi zuen Nafarrak, ongi defendatu du Iñaki Saenzek, baloia zuzenean kanpora bidali du Gorka Perezek. Beste behin ere alboko sakea Ander Kaparen eskuetan. Niko Serranoren laguntza zeukan, hala ere Dani Garziarekin jokatu du lehen ukituan baloia, luze Dani Garzia, Gorka Perezek arriskua buruz urrundu du, buruz ere Dani Garzia, baloiak ez dauka jaberik, bularrez jeitsi du orain eskerregaleko jokalariak, Sadikik, erasoan berriz ere Logroñoez, Sadiki atzetik, ongi lapurtu dio baloia, Jerai Alvarezek, falta eskatzen zuen, Sadikik, ez du alakorik ikusi epaiak, hala ere Logroñezek atzetik landuko du jokaldia. Alex Perez, baloiarekin, Gorka Perezekin jokatu du, ea zer egiten duen Gordesolakoak, berriz ere Alex Perezekin jokatu du, ez dute argi, barrutik baloia Petkoventzat, Alex Perezek Minorekin jokatu du, atesainak barrutik arrisko hartuz, Jon Errasti aurkitu du, ongi orain Logroñez, presioa ongi gainditu du, eskuinetik Sergio García, barrutik jokatu nahi zuen Ola Etxearekin, ongi gurutzatu da Prados, atzetik lainduko du jokaldia berriz ere etxeko taldeak. Alex Perezek mugitu nahi du baloia, atzetik aurkitu du Jon Errasti, barrutik baloia Zelurentzat, Sergio García, erasoan orain. Ola Etxeak jokaren norabidea eskerrera aldatu du, eskerretik Iñaki Saenz, ea egiten duen kapitainak, erdiraketa, erremate saiakeran, ere ongi kokatu egonda Paredes, Zeluaria barruan, ea egiten duen eskuinegaleko jokaleak, erdiraketa saiakera, lekueren gorputzean jo du. Eskuinetik Sergio García jarriko du baloia jokoan, barrutik jokatu du Sadikirekin, baloia babesten Roni, tikitakan Roni eta Garzia, baloia luzegia izan da, eskerregalean lekuek jarriko du baloia jokoan. Zer egiten duen Iñigo Lekuek, luze jokatzea erabaki du Deustuka, Raul García baloiaren bila, baloia babestu Asier Villalibre, Raul Garziarekin jokatu nahi zuen, falta egin diote Gernikakoari, baloiaren jabetza berriz ere zurigorria izango da. Gogora dezagun orain Atletiken deialdia, 22 jokalari sartu ditu deialdian Gaizka Garitanok, bigarren taldeko 10. Derioko entrenatzaileak baja asko eta asko dauzka, 11 COVID-a eta lesioak tarteko, 11 jokalari geratu dira etxean gaurko arratsonetan. Horregatik, Arrobiko jokalari askok aukerak izango dituzte gaurko arratsonetan. Hasieran esan dugu 3 debutatu egin dutela gaurko lehen 11koan, Paredes, Prados eta Niko Serranok. Beste 5 ere debuta egiteko aukera izango dute Gaizka Garitanok, alaxe pentsatzen baldin badu. Horiek Sillero, Zárraga, Luengo, Urain eta Morzillo izango dira. Nireko entrenatzaileak nahi baldin badu aukera emango die eta lehen taldearekin debuta egin ahal izango dute. Bestetik jokalari gazte asko daude deialdian, Jokin Ezkieta
aulkian dago, lehen taldearekin aritu da dagoeneko Atezain Naparra, kopan aritu zen Tenerifen, eta sortea aldeko izan zuen Atletikek kopako ronda hori aurrera ateratzea ahal izan baitzuen. Horrez gain aulkian Unai Vencedor ere daukagu, bilbotarrak debuta egin zuen ligan Osasunaren aurka jokatu ahal izan zuen, eta gaurkoan esperotakoa da minutuak izatea. Horrez gain lehen aipatu dugu Inigo Vicente ere 11koan daukagula, Deriokoak aurten bere tokia nahi du lehen taldean, gaurtik hasita minutu horiek merezi dituela erakutsi beharko du. 15 minutu joan zaizkigu dagoeneko Las Gaunaseko futbol zelaitik, momentuz markagailuan aldaketarik ez. Atzetik ari da jokatzen Atletik, Kapa baloiarekin, Niko Serrano barruan luze jokatu du Kapak Serranorekin, ea gezer egiten duen gazteak. Erdiraketa saiakera, kornerra izango da Atletiken alde. Niko Serranok berak jarriko du baloi hori jokoan. Atletik beti moldatu izan da ondo Bildikako jokaldietan, ikus dezagun oraingo honetan nola irteten den. Erdiraketa bigarren zutoinean, arriskua urrundu du errastik, Kaparen kontrola ona izan da, erdiraketa Ander Kapak errematera Gerai Alvarezek, arriskua urrundu dute Logroñesekoek, aldaratze luzea Inigo Lekurentzat, baloia luze Raul Garziaren bila, errastik urrundu du baloia Gerai Alvarezek, eta Raul Garzia tikitakan baloia atzerantza Lekurentzat. Ez dauka presarik Gaizka Garitanoren taldeak, ongi ari dira Derioko entrenatzailearen jokalariak, zelaian berdegunean ongi kokaturik, momentuz aukera gutxi Las Gaunasen. Paredesek Niko Serrano aurkitu du, barrurantz egin du gazteak, baloia eskerregalean Lekuerentzat, ea zer egiten duen Deustugak, barrurantz egin du Lekuek, Villalibrerekin jokatu nahi zuen, Petkovek batu du baloi hori, Sergio Garziak zelurekin jokatu du, baloia luze orain Ronirentzat, baloiaren jabetza berriz ere Zurrigoria izango da, Dani Garziak berreskuratu baitu, eskerregaletik berriz ere Inigo Vicente, ea zer egiten duen Deriokoak, ez du argi ikusi, atzera jokatu du Lekuerentzat, Lekuek Gerai aurkitu du, eskuinean Paredes dauka, baloia berarentzat doa, baina ez du aurrera paserik ikusi argi, atzetik jokatuko du berriz ere Gaizka Garitanoren taldeak. Kapak barruantz egin du, iskin egin dio Ola Etxeari, atzetik jokatuko du berriz ere Atletikek, Lekuek tikitaka nahi zuen Vicenterekin, antzerantz egin du Inigo Vicentek, ez du argi ikusi, baloia berriz ere Gerai Alvarezentzat. Argitasuna falta du Atletikek lehen minutu hauetan, normala da, denbora asko eta asko daramate jokatu gabe Zurigorriek, aurre denboraldiko lehen minutuak dauzkate. Zelu erasoan barrutik jokatu du Ola Etxearekin, jokoz kanpoko posizioan zegoen Abadinokoa, argi ikusi du Marrasainak, banderatxoa gora, eta hortxe duzue Lander Ola Etxea, Atletiken arrobian hasitako jokalaria, oraingoan Logroñesen bigarren mailan jokatzeko aukera izango du. Atzetik jokatuko du Paredesek, Gerai Alvarezek luze baloia Raul Garziarentzat, Iñaki Saenzek aurre hartu dio Naparrari, Sergio Garziak luze jokatuko du, ez dauka taldekirik bertan, baloia mantxo helduko zaio Unai Simoni. Paredesekin jokatu du, honek Dani Garzia aurkitu du, atzetik landuko du beste behin ere jokaldi Atletikek. Baloia berreskuratu du Logroñesek, kontuz arriskoa egon baitaiteke baloi horretan, alare Pradosek falta egin dio Petkofi.
Baloi pozointzua bidali dio Sainzek Petkovi. Odola usaindu du Pradosek. Alare presioan falta egin dio erdilariari. Baloia Logroñesentzat eta Sergio Garziaren taldea erasoan da berriz ere. Alare ongi moldatu da orain Lekue defentsa lanetan. Barrutik baloia Inigo Vicenterentzat, Orpos Dani Garziarekin jokatu du deriokoak. Dani Garzia jokoaren norabidea eskuine galera aldatu du. Kontrola Bularrez, Anderkapak. Baloiaren erritmoa jaitsi eginda, jokaldiaren erritmoa jaitsi eginda. Ez du asmatu orain Anderkapak. Pasean, Roni baloiarekin eskerrean jokatu du taldekide batekin, Errasti, Petkov. Baloia berreskuratzeko nahian, Niko Serrano. Atzera Miñorekin jokatu du Gorka Perezek, atesainak luze jokatuko du. Aurre hartu dio Dani Garzia Kolaetxeari. Alare biek, ala biek, min hartu dute. Buruan jo dute biek, ala biek. Kokoteko galanta hartu dute. Botea adiraziko du Sesma epaiak. Ea baloia betzan horrentzaten, Logroñesek Atletiki eman dio. Gaizka Garitan horren taldeak jokatuko du. Eskerretik Inigo Lekue erasoan, ea zer egiten duen deustukoak. Aurrean Garzia dauka. Iskin egin dio eskerrez erdiraketa Serranoren alegina gutxigati, baina kanpora joan da Niko Serranoren bolea alegin hori hortxe duzue. Gazte protagonista debutaria 33 zenbakiarekin bolea saiatu eginda eskerrez. Bere jaurtik eta gutxigatik kanpora joan da. Ongi moldatu da orain eskerrean Inigo Lekue erdiraketa ona jarri du aldaratzean abilena Niko Serrano izan da. Alare bere alegina kanpora joan da. Inigo Vicente orain eskerretik erasoan eaz egiten duen Vicentek. Raul Garziarekin jokatu du. Raul Garziaren erdiraketa saiakera, Garziaren gorputzean jo du, Pradosek buruz, Vicentek area barruan jeitsi du baloi hori erdiraketa saiakera. Alare ongi jokatu du orain Lekuerekin, atxera Inigo Lekuek, Dani Garzia aurkitu du. Paredesek Gerai aurkitu du, Unai Simon Salbu, gainontzeko 21 protagonistak Logroñese zeilaian sarturik daude jaun Andreok. Erdiraketa eta orain falta adirazi diote Raul Garziari. Zegoen konforme gaurkoan kapitain den Raul Garzia. Alare argi ikusi du epaileak. Petkov baloiarekin atzera jokatu du Iñaki Saenzekin. Errastik Miño aurkitu du, ea zer egiten duen atesainak luze jokatu du. Lekue eta Zelu nor baino nor, baloiari pasatzen utzi dio abilesi handiz Inigo Lekuek, atzetik jokatuko du Paredesek, Dani Garzia, gaur Atletiken gira da Zumarragakoa. Erasoko jokaldi guztiak bere oinetatik pasatzen ari dira Niko Serrano baloiarekin. Nahi gabe baina, baloi horrek eskuan jo dio Niko Serranori. Marrazaina oso gertu zegoen, alase adirazi du baloia betza Logroñesen aldekoa izango da. Atzetik jokatuko du Jon Errastik. Baloia Miñorentzat, Alex Perez. Baloia Gorka Perezentzat, ea zer egiten duen Gordesolakoak. Baloia eskerrera Iñaki Saenzentzat. Gogora dezagun, Logroñesek eta Atletikek partida bakarra jokatu dutela aurrez aurre. Partida hori duela 10 urte izan zen Lasgaunasen. 7.500 pertsona bildu ziren, huts eta 3 gailendu zen talde bilbotarra. Golegileak Llorente Susaeta eta David López izan ziren. Izan bezala 10 urte pasa dira orduzkero. Halare badago Logroñeseko taldean partida hori jokatu zuen jokalari bat, baloia daraman Iñaki Saenz kapitaina. 2 etapatan aritu izan da Logroñoko taldean. Hasierako horretan gazte-gazterik heldu zen
Logroñesera. Orain dagoeneko veteranoa da, kapitain lanetan ari da eskerregaleko jokalaria. Duela 10 urte jokatutako partidatik geratzen den, Logroñesen geratzen den jokalari bakarra. 25 minutu ia Las Gaunasen. Aldaketarik ez markagailuan utzean gara. Jeraik aurrera jokatu du Pradosekin, Beñat Pradosek atzera Paredes aurkitu du. Eskerrean Iñigo Lekue. Baloia betza Atletikena izaten ari da. Hala ere Sergio Rodríguezen taldea oso ongi kokatua dago berdegunean, oso espazio gutxi usten ari da, eta albezain laster oraingo honetan bezala kontrasoan Zelu eskuinetik, aurrean Iñigo Lekue dauka, erdiraketa Zeluk, ez du aurkaririk, ez du taldekiderik aurkitu. Atletiken area barruan baloia zuzenean kanpora joan da, ateko sakia izango da bilbotarren alde. Unai Simonek jarriko du baloi hori jokoan, atzetik jokatuko du Murgiakoak, Paredes aurkitu du kontrola txarra izan da orain honetan Iñigo Lekueren aldetik, eta Atletiken areatik oso gertu izango du alboko sakea Logroñesek. Iruditan duzuen gizon horrek Sergio Garziak jarriko du baloia jokoan. Eaz egiten duen eskuinagaleko jokalariak, baloia luze area barrurantz, Ziriki baloiarekin atzera jokatu du Ola Etxerekin, lehen ukituan Jon Erraste aurkitu du eskerrez. Roni aurkitu nahi zuen kontuz orain kontrasoan arriskua izan baitezake. Gaizka Garritanoren taldeak Villalibrek Bizenteren laguntza duka eskerretik baloia Deriokoarentzat. Eskerrez erdiraketa nahi zuen Iñigo Bizentek ongi botadu Gorka Perezek bere burua lurrera, baloi hori kornerrera desbideratzeko. Bizentek berak jarriko du baloia jokoan. Eskuin eskua gora, estrategia jokaldia. Baloia bigarren Zutoñera, Jerai Albarezen bila errematea Jeraik, ala ere Alex Perezek urrundu du arriskua. Epai jaunak Jerai Albarezek eginiko falta adierazi du, Minok jarriko du baloia jokoan. Eskuak erabili ditu Atletikeko atxelariak, argi ikusi du Epai jaunak, eta falta adierazi du. Luze jokatuko du Logroñeseko atezainak, buru zukitu du baloi hori Sidikik, arrisko arrundu dute Atletikeko jokalariek, aldaratzea Logroñesi suertatu zaio, atzetik jokatuko du Jon Errastik. Alex Perezek eskuinan Zelu aurkitu du, aurrean dauka Iñigo Lekue. Abilesia erakutsi durain Zeluk, erdiraketa eskuinegaleko jokalariak, ez du asmatu baloi hori atzematen Unai Simonek, kornerra izango da. Logroñesen alde partidako lehen kornerra izango du etxeko taldeak. Eskerrez jarriko du baloia jokoan Iñaki Zaenzek, ea nola moldatzen diren erasoan. Baloia lehen Zutoñera, arriskua arrundu du Raúl Garziak, presioan orain Iñigo Bizente, Niko Serrano ere Sergio García presionatzen, atzera baloia, ez du arriskurik hartu nahi izan Minok, luze jokatu du, abantaia guztia Jerai Albarezek, ere baloia luze jokatu du atzelariak, Niko Serrano baloiaren bila, Iñaki Zaenzek kanpora bidali du buruz, alboko sake izango da Bilboko taldearen alde, Atletiken alde. Hortxe duetan duzue, Ander Kapa. Norekin jokatzen duen eskuinegaleko jokalariak, barrutik Pradosen laguntza dauka, ez du argi ikusten Ander Kapak, buruz orain Raúl García, Niko Serranoekin jokatu nahi zuen, Zaenzek buruz urrundu du arriskua, falta egin diote Zeluri. Eta
Baloia betza berriz ere etxeko taldearentzat izango da. Atzetik jokatuko dute Sergio Rodríguezen mutilek. Alex Perezek barrutik jokatu du. Alare ia galdu dute baloia orain bai, kontuz orain arrisko egon daiteke Inigo Vicente are hartzean. Jaurtik eta Alderiokoak. Gorka Perezen gorputzean jo du kontrasoan orain Logroñez. Olaetxea baloiakin barrutik jokatu du Zelurekin. Ea zer egiten duen 10 jokalariak, 10 zenbakia daraman jokalariak. Atzetik etorrita Pradosek falta egin dio. Eta partidako lehen txarteloria ikusiko du Beñat Pradosek, Arrobiko jokalariak. Sesma jauna oso gertu zegoen, falta argia izan da, ez du dudarik egin. Txarteloria erakutsi dio Beñat Pradosi. Beste behin ere tentu zibil beharko da Gaizka Garitanoren taldea. Geldikako jokaldi hau defendatzeko. Baloitik gertu Petkov eta Iñaki Sáenz. Eskuin eta esker bat. Petkovek jarriko du baloia jokoan, erdiraketa luzegi joan da zuzenean ateko sakera. Ordu erdi Las Gaunasetik markagailuan aldaketarik ez. Gol aukera oso gutxi. Partidak erritmoa behar du ala ere. Normala izaten da horrelako partidetan. Gola ezagun Atletikek lehen partida duela aurre denboraldi honetan. Beste 3 ere jokatuko dituzte Gaizka Garitanoren mutilek. Asteazkenean Lezaman hartuko dute Alabes. Ostiralean Kuko Zigandaren Oviedo bizitatuko dute Carlos Tartier futbol zelaian. Eta zapatuan larun batean aurre denboraldia itxi egingo dute Mendilibarren Eibarren aurka. Partida hori Lezaman izango da, gogora dezagun. Beste partida horiek ere webgunetik, YouTube kanaletik jarraitu ahal izango direla zuzenean. Anderkapak jarri du baloia jokoa, Niko Serranorekin jokatu du. Baloia berreskuratu du Logroñezek zelai erdian. Olaetxea, Sergio García aurkitu du, Zelu barruan orain. Atzean utzi du Dani García Zeluk, baloia barrutik orain Sergio Garciarentzat. Area barruan sartua zegoen eskuinegaleko jokalaria. Marrasainak banderatxoa gora altxadu, jokoz kanpoko posizioan zegoen. Eta Atletikek ez dauka denborari galtzeke. Baloi luzea orain Dani Garziak Villalibrerentzat. Villalibre eta Alex Perez nor baino nor gehiago. Baloia berreskuratu du Alex Perezek, bikain baliatu du bere gorputza Gernikako Bufaloak. Asier Villalibrek. Kornerra izango da Atletiken alde. Berriz ere jaurtitzaile lanetan Inigo Vicente, bertatik oso gertu Niko Serrano motzean atera du Deriokoak. Zer egiten duten eskuine espasea ustela Niko Serrano buru zukitu du baloi hori Beñat Pradosek. Bere alegina zuzenean kanpora joan da. Ateko sake izango da Logroñezen alde. Niño jarriko du baloia jokoan. Zer egiten duen atesainak luze jokatu du baloia zuzenean Anderkaparentzat. Kontrola bularrez Anderkapak erasoan da eskuinegaleko jokalaria. Ziriki dauka aurrean Anderkapak. Zer egiten duen Portugaletekoak. Baloia galdu egin du. Iñaki Sáenzek darama, ez du arriskorik hartu nahi. Baloia luze, nor baino nor. Roni eta Gerai Alvarez izan dira. Baloia betza zuri-gorria izango da berriz ere. 10 minutu falta zaizkigu
lehen zati hau bukatzeko. Momentuz ez dago golik Lausganoa zen. Eskuinetik ari da erasoan orain Ander Kapa. Ez du argi ikusi eta atzera jokatu du Paredesekin. Honek Dani Garcia gaurkoan lehen zatian behintzat Atletiken gida dena. Barrurantz egin du Iñigo Lekoek eskerrean Asier Villalibre. Zer egiten duen Gernikako Bufaloak atzean utzi du Zelu. Zeinen ongi baliatzen duen gorputza Gernikakoak. Jokoaren norabidea eskuinaldera aldatu orain Dani Garcia kontrola ez da ona izan, alare baloia betzak Atletikena izaten jarraitzen du area hartzean. Iñigo Vicente, baloia eskerrera Iñigo Lekorentzat, erdirak eta eskuinez Iñigo Lekoek ez da heldu. Lehen zutoinean Beñat Prados, baloia zuzenean kanpora joan da. Ateko sakea izango da Logroñesen alde. Gogora dezagun Unai Simonek kontratua luzatu egin zuela duela gutxi Atletikekin. Atesainak iragan denboraldi bikaina egin zuen eta talde zurigorriak premiatu egin du kontratua luzatu egin diote. Horrez gain etete klausularik gabe luzatu du kontratua Murgiakoak. Horrek ezan edu posik dagoela. Eta horrez gain ere Daniel Bibianek ere kontratua luzatu egin zuen. Alare gazteak utzita jokatuko du datorren denboraldian. Mirandesen minutuak behar ditu iragan denboraldian. Bilbao Atletiken aritu izan zen, hala ere denbora ugari pasaztuen lehen taldearekin entrenamentuetan, deialdietan ere sartu egin zen, jokatu egin zituen partida gutxi batzuk eta minutu bila joango da Mirandara. Esperantza ugari jarriak daude atzelariarengan, gasteiztarrengan. Sorterik onena opa diogu bere abentura berri honetan. Eskuinetik erasoan Ander Kapa. Ez du arrek ikusi eta atzean jokatu du Paredesekin. Kontuz orain arriskua egon bai daiteke Atletiken ariatik oso gertu. Olaetxe aria barruan iskin egin dio orain Paredesi eta penaltia egin diote Lander Olaetxeari. Ez dut oso ongi ikusi, uste dut Dani Garcia izan dela atzetik etortzen. Penaltia egin diola Abadiñekoari. Esan beharra dago penaltia argia izan dela. Sesma epaia gertu zegoen, argi ikusi du, ez du dudarik egin. Eta orain hortxe duzue gizon horrek Zeluk hartuko du ardura erantzunkizuna. Aurrean Unai Simon izango du Murgiakoa. Ea presioak nori eragiten dion gehiago. Ordoa Zelu jaurtik eta gutxigatik, baina ez da heldu. Unai Simon asmoa igarri dio eskuinegaleko jokalariari. Ongi botada, alare jaurtik eta oso ongi bideratua zegoen. Eta 38. minutuan aurre hartu du etxeko taldeak Logroñesek. Hortxe duzue errepikapena. Ongi igarri dio asmoa Unai Simonek. Alaren Murgiakoa ez da heldu eta 38. minutuan Logroñes aurreratu eginda Zeluren gola tarteko. 38. minutua Las Gaunasen Logroñes bat Atletik huts. Erasoan orain Beñat Prados area barruan sartu da gaztea, erdirak eta zuzenean kanpora joan da. Ongi sartu da partidan berriz ere Gaizka Garitanoren taldea.
Gizon hori erasoan joan da Beñat Prados. Ara ere, bere erdiraketa ez da ona izan. Zuzenean, kanpora joan da. Baloia berreskuratu du orain Atletikek, atzetik jokatuko du Gerai Alvarezek, kontrola barruantz egin du Anderkapak, baloia ostu egin dio Saenzek, barrutik Sidiki, atzean utzi du Raul García, ongi erabili du baloia Sidiki gazteak, eskuinera pasea ez da hona izan, alare ongi heldu da Zelu, atzera jokatu du Alex Perezekin, honek Gorka Perez aurkitu du, Ordezolakoak lasaitasuna eskatu die bere taldekidei, atzetik jokatuko du Logroñesek, aurretik dira markagailuan, ez dute inongo presarik, atzean utzi du Sergio Garziak, Inigo Vicente erasoan Lander Olaetxea, baloia sakonean Zelurentzat, abantaila guztia dauka Inigo Lekuek, atzera jokatu du Unai Simonekin, eskerrez urrundu du arriskoa Unai Simonek, baloia zuzenean Jon Errastiren oinetara, barrutik jokatu du Sidikirekin, Pezkov baloiarekin, Petkovek bukaeren norabidea eskuinera pasadu, barrutik Garziak, Zelu aurkitu du, hasi egiten duen Zelu, golegiak jaurtik eta zuzenean kanpora, hala ere errestasun handiz sartu da eskuinegaleko jokalaria, iskin egin dio Atletikeko defentsari, jaurtik eta egin du zuzenean langa gainetik. Hala ere aipatu dudan bezalaxe, oso errez hartu da eskuinegaleko jokalaria, golegia Zelu, ez da posik izango Gaizka Garitano. Baloi luzea orain Unai Simonek, nor baino nor, Alex Perez eta Raul García, aldaratzea Logroñesek bildu du, alare Atletik da orain erasoan, baloia berreskuratu du Sergio Garziak, Petkovek bere burua bikain, bere gorpua bikain baliatu du, oso ongi defenditu du, baloi hori oso ongi babestu du Inigo Vicenteren saiakeran, eta baloiarekin da Logroñoko taldea, baloia eskuinera Zelurentzat, sakonean Olaetxearentzat, aurrean dauka Paredes, ongi hartu dio aurre atzelariak, baloia luze nahi zuen, Olaetxearen presioa ona izan da, ateko sake izango da Atletiken alde. Atzetik jokatu du orain Unai Simonek, eskuinean Anderkapa aurkitu du, partia pixkatxo bat puskatu eginda, nekea nabari da talde bietan, normala da, minutuak behar dituzte, konpetizioa lehia behar dute, eta Atletiken behintzat lehen partida da gaurkoa. Baloia barrutik Geraiek, ez da hona izan, Sidiki berreskuratu du baloia kontrasoan, Lander Olaetxea, eaz egiten duen Abadinokoak eskuinean, Zelu aurkitu du, aurrean dauka Inigo Lekue, atxera pasea, ongi kokatua zegoen Raul García, defentsa lanetan Asier Villalibre, eazter egiten duen Inigo Lekuek, Jon Errastiren presioa zeukan, falta egin dio Jon Errastik, atzetik mugituko du baloia Gaizka Garitanoren taldeak, beste behin ere eskuinetik erasoan Anderkapa, ez du taldekirik aurkitu aurretik, atzean Dani García, eskerretik Inigo Lekue, Vicente baloiarekin aurrean dauka Sergio García, sakonean orain Vicenterentzat, baloia ez da hona izan, ongi kokatua zegoen Sergio García, Roni baloia babestu nahian, Geraien presioa zeukan, eta baloia ukitzeko ahalegin horretan, Raul García jo egin du, epailea oso gertu zeukan, falta adirazi du Sesma jaunak, baloiarekin dagoeneko Atletik berriz ere erasoan, minutu gutxi lehen zati hau bukatzeko erasoan ari dira zurigorriak, falta egin diote orain Inigo Lekueri, baloia sakonean bota du Deustukoak,
Zeluk bere burua, bere gorputza baliatu du. Eta falta egin diote Inigo Lekueri. Area ertzetik oso gertu. Inigo Bizente izango da jaurtitzailea. 35 segundu eskaz lehen zati hau bukatzeko. Lehen zatiko azken aukera argia izan daiteke Jaun Andreok. Txistua jo du Sesma jaunak, erdirak eta Inigo Bizentek zuzenean urrundu du arriskua Logroñesek. Entzeukan taldekiderik bertan Inigo Bizentek falta egin dute orain Atletikeko jokalariek. Eta normalena litzateke jokaldi honetan bukatzea lehen zati hau. Dagoeneko txistua hauan dauka epai jaunak, hortxe du. Atxeden aldira goaz Jaun Andreok, gogora ezagun markagailua 38. minutuan Zeluk aurreratu ditu. Etxekoak Logroñez 1-0 irabazten ari da. Dasgaunasen jokalariak aldakeletarako bidean daude. Guk ere atxedentxo bat hartuko dugu. Minutu gutxi barru bueltan gara Jaun Andreok.
Bueltan gara berriz ere Jaun Andreok Lasgaunezeko futbol zelaian minutu gutxi falta zaizkigu. Bigarren zati hau hazteko gogora dezagun. Lehen zatean gol bakarra ikusi dugula, Zeluk sartu du 38. minutuan penalti bat harteko. Eta hortxe duzue Atletikek Gaizka Garitanok bigarren zati honetan zelairatuko duen amaikakoa. Simon izango dugu berriz ere atean, lauko lerroan Valentziaga, Luengo, Sillero eta De Marcos, Euskargelanetan Benzedor eta Zarraga, aurrean hiruko lerro bat Morzillo, Kodrok eta Muniainek osatutakoa, horrelari lanetan Juen Urain izango dugu. Eta lehen zatian Besalaze debutariak izango ditugu. Luengok, Sillerok, Zarragak, Morzillok eta Urainek lehen minutuak izango dituzte Atletikekin. Logroñeseko jokalariak irteteko zain ari gara, ikusten ditugunean refreskatu egingo dugu Logroñesen amaikakoa. Lehen zatian erritmoa motela izan da, baloi jabetza izan du Atletikek, alare aukerarik ez da ia egon, eta 38. minutuan Dani Garziak eginiko penaltia baliatu egin du Zeluk, momentura arte partidako gol bakarra egiteko. Hortze dituzue Logroñeseko jokalariak irteten, ea aldaketarik antzematen dugun, ikusten dituguenean esango dizkizuegu. Momentura arte jokalariak itxaroten, epaileak txistua jotzeko zain. Eta aldaketa batzuk antzematen ditugu Logroñesen taldean. Atzean Bobadilla sartuko da Alex Perezen tokian, ea zein beste aldaketa ikusten dugun. Zelai erdian ere aldaketaren bat badago, Andi Rodriguez izango dugu berdegunean, eta aurrerari lanetan Ander Vitoria. Dagoeneko bigarren satia jokoan da, Atletik baloia bertzarekin, Valentziaga atzera jokatu du Luengorekin, Sillero baloiarekin, eskuinan De Marcos dauka, lerroak apurtzen Jon Sillero, eskuinan jokatu du Oscar De Marcosekin, ere burua lurrera bota du Ruben Martinezek, hause ere bigarren zatian jokatzea sartu den jokalaria. Alboko sakea izan da Atletiken alde, luze jokatu orain Iñaki Saenzek, baloia jeitsi egin du Andi Rodriguezek, barrutik jokatu du Ander Vitoriarekin, ea zer egiten duen Ander Vitoriak. De Marcosi pasadio baloiarekin Muniain, txantreako De Abrutxoak, atzetik etorrita Andi Rodriguezek, kendu dio baloia, barrutik jokatu netzuen Ruben Martinezek, Ander Vitoriarekin, Sirikirekin parkatu, ongi moldatu dira zuri-gorriak defentsa lanetan. Bobadilla baloiarekin, atzera Gorka Perezekin, Bobadillak eskerrean kapitain aurkitu du, ez du asmatu Saenzek, Ruben Martinezi baloia pasatzeko asmoan, atzetik Jon Sillero, eskerreantz baloia Valentziarentzat, barruti jokatu du Zarragarekin, Benzedor baloi eske, alare Luengok Sillerorekin jokatzea erabaki du, lapraste egin du Jon Sillerok, baloia Olaetxeak berreskuratuko du, ongi Sergio García, erasoan eskuinegaleko jokalaria, lehen
zati ona egin du. Eta ongi ari da hasierako minutu hauetan. Atzera Bobadillak Iñaki Saezentzat. Baloia Miñorentzat. Atzera Gorka Perez, Sergio García, Olaetxearen laguntza badoka barrutik, beranentzat doa baloia. Azteiten duen Abadiñokoak, baloia Handirentzat. Atzera Miñorentzat, baloia eskerre galera. Kontrola ez dago, ona izan, Handi Saenzen aldetik, alare baloia ez da irten. Baloia betzak, Logroñoko talderena izaten jarraitzen du. Ongi ari da etxeko taldea bigarren zati honetan. Ongi sartu dira partidan. Zarraga baloiarekin. Erasoan Atletik sakonean. Baloia Urainentzat, Kenan Kodrorentzat barkatu. Kenan Kodrok atzera jokatu du Valentziarekin, berriz ere Kenan Kodro. Barrurantz egin du Donostiarrak, pasea Muniainentzat. Keinu egin du Txantreakoak, ea zer egiten duen Iker Muniainek, eskerrantz Valentziarentzat, erdiraketa. Oso ziur Miño. Arrisko arrundu du ala ere. Kenan Kodro baloreakin, ja hortik eta Unai Benzedorrek. Atletiken bigarren zatiko lehen aukera izan du bilbotarrak, baloia zuzenean kanpora joan da. Eta nahi baldin baduzue, Logroñeseko jokalariak berdegunean kokatuko ditugu bigarren zati honetan. Atean Miñok jarraituko du lauko lerroan, Saenz, Gorka Perez, Bobadilla eta Sergio García arituko dira, zelai erdian Handi Rodríguez eta Olaetxea eskerretik Ruben Martínez, eskuinetik Selu eta aurrera lilanetan Siriki eta Ander Vitoria. Barrutik Sillero, ez du asmatu Iker Muniainek kontrolean. Atxera baloia Unai Simonentzat. Baloiarekin berriz ere Jon Sillero. Benzedorrek darama orain. Iaz, Unai Benzedorrek denboraldi bikaina jokatu zuen Bilbao Atletikekin. Lehen talderekin ere aukerak izan zituen. Osasunaren aurka jokatu zuen, langa bat ere jo zuen bilbotarrak. Ea aurten nola moldatzen den kontuz orain, erasoan ari baita Atletik. Juen Urainen aukera, jaurtiketak Logroñesen jokalari baten jo du. Eta kornerra izango da Atletiken alde, ikus dezakezuenez. Zaparra da, euriz zaparra da Logroñoko Lasgauna zen. Arrisko aurrundu du Ander Vitoria, kontrasoan Handi. Baloia berriz ere Vitoriarentzat. Handi babestu baloia atzera pasea Gorka Perezentzat. Jokaren norabidea eskerrera aldatu nahi zuen. Bularsi itxitu baloia Muniainek. Ongi orain Olaetxea. Kontuz min hartu baitu Lander Olaetxeak. Belaunean kolpea hartu duela ematen du. Ea ez daukan jarraitzeko arazorik, alaren medikoen laguntza beharko du Atletiken arrobian hasitako jokalariak. Partida bikaina jokatzen ari da. Ea berdegunean jarraitzerik duen. Hortxe dituzue irudian medikuak Lander Olaetxea tratatzen, ematen du ez duela jarraitzeko arazorik izango. Baloia jokoan Oskar de Marcosek jarriko du berriz ere alboko sakean. Oskar de Marcosek Sillero aurkitu du luengo baloiarekin bakarrik. Eskerregalean Valentziaga barrutik aurkitu du Benzedor.
Honek Sillero, akarri dago atzelaria eskuin egalean Oskar De Marcos, ea zer egiten duen Laguardiakoak. Erdiraketa De Marcosek, Iñaki Saenzen, gorputzean judu baloiarrek, alboko sakea izango da Atletiken alde, ongerai tikitakan, Iker Muniain eta Oskar De Marcosen erdiraketa Kenan Kodrok, bular jeitsi du, jaurtik eta Kenan Kodrok aldaratzea Benzedorri heldu zaio, saiakera Unai Benzedorrek, bere jaurtik eta zuzenean, kanpora joan da. Hala ere, ongi sartu da partidan, Atletik bigarren zati honetan, kontrola dauka, partiaren kontrola dauka, baina momentura arte ez dute asmatu, Minok defendatzen duen atearen aurrean. Kontrola gaizki orain Sirikik, baloia berreskuratu egin du Atletikek, Zarragak, Benzedorrek, Sillerorekin jokatu da lengo amail, Zarragak, Muniain aurkitu du lehen ukituan Oskar De Marcos. Atzera, Sillerorentzat, honek berriz ere, Unai Benzedor aurkitu du. Balenciaga, atzera, Oier Luengorekin. Luengok Sillero aurkitu du, barrutik Benzedor, ongi egin joizkin. Lander Olaetxeari, ongi orain pasea barrutik Zarragarentzat, ezkerreal Morzio doka, pasea berarentzat. Morzioren erdiraketa, Urainen saiakera, Minok atera du baloi hori, alare aldaratzean Iker Muniainek ez du parkatu. 53. minutua da jaun Andreok, Muniainek egin du banakoa, Logroñesek bat, Atletikek bat. Ongi landutako jokaldia hortxe ikusi duzue errepikapena, alare jokaldiak hasieratik ikustea merezi du. Atzetik landutako jokaldia Benzedorrek ongi jokatu du Zarragarekin, honek eskerrean bikain ikusi du Morzio, Urainen saiakera ona izan da, Minoren erantzuna baita ere, alare aldaratzean Abinena, betikoa izan da txantreako de aprutsoa Iker Muniain. Ongi kokaturik egonda, ez du parkatu, eta denboraldi aurreko lehen gola egin du Gaizka Garitanoren taldearentzat. Ezan dugu, Atletik ongi sartu dela bigarren zati honetan, gol honek hori berretsi egiten du. Lasgauna zen, bana jaun Andreok. Atzetik jokatu du orain Logroñesek, handik ez du asmatu Ander Vitoria, ez da heldu baloi horretara, baloia betza berriz ere zurigorria izango da. Atzetik Sillerok jokatuko du, Muniain aurkitu du, oso protagonista Atletikeko kapitaina. Eskemak esaten du eskuinean botata jokatu beharko lukela, alare Iker Muniain oso ongi mugitzen da, zelai guztian zehar ez dauka posizio finkorik txantrerakoak. Benzedorrek atzera jokatu du Luengorekin, honek eskerrean Balenciaga aurkitu du, ea zer egiten duen Mikel Balenciagak, atzera jokatu du berriz ere Luengorekin, ez dute presioa gora bidali nahi Logroñeseko jokalariek, ea zer egiten duen Sillerok, arrisku hartu du Ander Vitoriaren presioa zeukan Jon Sillerok, alare ongi jokatu du Unai Simonekin. Atzetik jokaldia lantzen Atletik, Oier Zarragak darama baloiak etxokoak, Kenan Kodro aurkitu du, pase hasta onena izan, alare baloia betza zurigorria izaten jarraituko du. Baloia barrutik Kenan Kodroentzat, Donostiarrak De Marcos aurkitu du, berriz ere Kenan Kodro, jokoaren norabidea eskerrera aldatu du Kodrok, Luengoren pasea eskerrera Mikel Balenciagarentzat, baloia sakonean Morziorentzat, oso ongi Jon Morzio, ea zer egiten duen eskerregaleko jokalariak, erdiraketa saiakera Morziok, kornerra izango da, beste korner bat Atletiken alde. Dagoeneko ia 12 minutu jokatu ditugu, bigarren zati honetan partidak erritmo hartu du, hobeto dago Atletik jaun Andreok. Baloia bigarren zutoinera, erremate saiakeran Kenan Kodro, Unai Benzedorrek nahi zuen aldaratze hori,
Arriskua urrundu dute Logroñeseko jokalariek. Eta orain bai, aldaketa izango dugu Las Gaunasen. Sergio Garziak utziko du berdegunea. Bere tokian David Hernández izango dugu. Partida ona egin du Sergio Garziak, protagonista izan da. Ongi godu eskuinegal horri. 57 minutu eta gero atsedena izango du eskuinegaleko jokalariak. Kontuz orain beste erdiraketa bat egin baitu Atletikek, beste erdiraketa bat Jon Morcillok, eta beste korner bat izango da Atletiken alde. Oso ongi ari da bigarren zati honetan Gaizka Garitanoren taldea. Hortxe duzu iruditan Jon Morcillo iragan demoraldean Bilbao Athletikekin gol ugari eginiko jokalaria. Baloia lehen zutoinera, Juen Urain ez da heldu. Kontuz orain baloiak espaitu jaberik aldaratzea. Morcillo hori berari heldu zaio, zelu du aurrean erdiraketa. Kontuz orain arriskua hartu baitu Bobadillak. Bere burukada langa gainetik joan da, kornerra izango da Atletiken alde. Beste erdiraketa bat Morcillok lehen zutoinera, berriz ere arriskua urrundu dute Logroñeseko jokalariek. Sillerok eskerrean aurkitu du Valenciaga, ea zer egiten duen Mikel Valenciagak. Kenan Kodrok Muniain aurkitu du, hasi egiten duen txantreakoak, barrurantz egin du, jokoaren norabidea eskuinen aldatu du Iker Muniainek. De Marcosek Unai Benzero aurkitu du, honek baloiaren jokoaren norabidea ezkerrerantz, buruz baloia irtetea ekidin du Mikel Valenciagak, arriskua urrundu du Logroñesek, ongi baliatu du bere gorputza orain Ander Vitoriak. Luze ezkerre Sandik, ezkerrean kontrola ona egin du Rubel Martinezek. Sidikik horpoz jokatu du Iñaki Zaentzekin. Zer egiten duten orain Logroñeseko jokalariek, baloia barrutik handirentzat. Ola Etxeak erritmoa mantxotu egin du. Ondo Abadinokoa, handik eskerrera Gorka Perezekin. Erritmo bizi horrek ez dio onik egin Logroñesi. Erritmoa mantxotu egin dute. Jokaldiak lantzen ari dira eta kontuz orain arriskua egon bai daiteke David Hernandezen erdiraketa. Oso ongi Unai Simon. Kontra soain Iker Muniain. Falta egin nahi izan dio Iñaki Zaentzek. Ongi Iker Muniain baloia eskerrera Kenan Kodro erasoan. Eskerrean aurkitu du Morcillo, ea zer egiten duen Jon Morcillok. Erdiraketa atzetik etorrita ongi laguntzan handi. Hala ere, baloia aldaratzea Atletikena izango da, erasoan zurigorriak berriz ere, eskuinean Oskar de Marcos. Oskar de Marcosen erdiraketa, ez dauka taldekiderik bertan, David Hernandezek urrundu du arriskua aldaratzea berriz ere, Mikel Valentziagarentzat Zumarragokoak Morcillo aurkitu du, jaurtik eta Morcillok, Miño Kukabilez urrundu du arriskua. Luze orain handi, kontrola ez da, ona izan Benzedorren aldetik, kontuz orain Sillerok akatza egin baitu Ander Vitoria erasoan, bakarri dago aurrelaria, ea zer egiten duen Ander Vitoriak. Benzedorren laguntza, ongi Atletik orain defentsa lanetan, arriskua hartu orain Unai Simon, bere pasea ez da ona izan, zuzenean kanpora doa, alboko sakea Logroñesentzat. Sergio Rodríguez Mutilek ez daukate denborari galtzeke. Baloia abian da Las Gaunasen. Eskerretik Sidik erasoan aurrean dauka Oskar de Marcos, ongi Muniain laguntzan. Ongi ikusten da kapitaina, erritmoz dago, bizi, txispa dauka. Bobadillak handia aurkitu du, atzetik jokatu du Gorka Perezekin. Berriz ere Ander Gorka Perez. Ea zer egiten duen Gordesolakoak, atzera jokatu du berriz ere Bobadillarekin. Atletik orain berdegunean oso ongi kokatura, ez du espaziorik ikusten, eta Logroñesek ez dauka aurrera egiteko modurik. Handik orain bai aurkitu du
Martinez, honek eskerrean Sidiki, Iñaki Saenzen laguntzauka, bikain berriz ere defentsa lanetan Iker Muniain aldaratzea handiri heldu zaio, bere jaurtiketak Atletikeko jokalari batek gorputzean jo du. Kornerra izango da etxeko taldearen alde. Zeluk jarriko du baloia jokoan, Saenzekin jokatu du, kapitainaren erdiraketa, Ander Vitoriaren erremate saiakera, baloia ateko sakera joan da. Ematen zuen Unai Simonek azkar atera nahi zuela baloi hori, azkenean gelditu eginda bere taldekideak kokatzen utzi nahi ditu. Guztiak bildu ditu, zelai erdira bideratuko ditu, luze jokatuko du Murgiakoak. Luze Unai Simonek, baloia Kenan Kodroren bila, Donostikoari aurre hartu dio Andi Rodriguezek. Alboko sakea Atletiken aldekoa izango da, Valenciaga jarri du baloia jokoan, Luengorekin jokatu du, honek Jon Sillerorekin. Eskuinetik erasoan Atletik, de Marcos ere Sillerorekin jokatu du. Pase Iker Muniainentzat, motz geratu da, ez da heldu txantreakoa, alboko sakea jokoan jarri du Iñaki Saenzek, baloia darama Gorka Perezek. Barrutik jokatu du Andi Rodriguezekin, honek eskerrean Iñaki Saenz aurkitu du. Martinez, Saenz, atzera ebrez ere Bobadillarekin, jokoaren norabidea eskuinera aldatu du Bobadillak, David Hernández ez da heldu baloi horretara, alboko sakea izango da Atletiken alde. Ez du argi ikusten Mikel Valenciagak, Morziorekin jokatu du honek, lehen ukituan baloia gora, Urainen kontrola ez da honezan, alaren Marrasainak banderatxoa gora altzatu du, jokoz kanpoko posizioan zegoen, Logroñez baloiarekin, Martinezten kontrola, kontuz orain Ander Vitoriare barruan sartu baita, ea zer egiten duen Ander Vitoriak bikain defentsa lanetan, Oier Luengo, aukera argia izan du gizon horrek, Ander Vitoriak, alare, Oier Luengo bikain moldatu da defentsa lanetan. Aurrean Unai Simon baino ez zuen, Ander Vitoriak atzetik etorrita baloia kornerrera desbideratu du Arrobiko atxelariak. Kornerra izango da Logroñesen alde, Saenzek jarriko du baloia jokoan, baloia lehen zutoinera, Vitoriaren erremate saiakera, igua Juen Urainek urrundu du arriskua, baloia zuzenean Minorentzat. Baloia Unai Simoni heldu zaio, Murgiakoak ez dauka denborari galtzeke, Zarraga baloiarekin, segiten duen Getxokoak. Baten zuen Morziorekin jokatuko zuela, alare jokaldia eten egin du. Eskuinetik Oskar de Marcos. Bien bitartean, alboko marran ikus dezakegu Logroñeseko jokalari bat, La Peña, sartzeko esperoan. Minutuak izango ditu gaurkoan ere La Peñak, aurrekoan Zubietan minutu batzuk jokatu zituen. Luengo baloiarekin, atzetik jokatu du Valenciagarekin. Laguntza eske Mikel Valenciaga ez du argi ikusi, atzera jokatu du Unai Simonekin, baloia luze Urainen bila, aurre hartu dio Gorka Perezek, aldaratzean Olaetxea, buruz Unai Benzedorrea, nork jartzen dion babesa baloi horri, Olaetxea ez da heldu, Iker Muniain heldu beharko da, ongi Iker Muniain eta Zarraga Benzedor baloiarekin. Iker Muniain jokoan sartzen denean, beste gauza batzuk ikusten dira berdegunean. Kapitainak Sillerorekin jokatu du. Sillero
Baloia aurrera Urainentzat, lehen ukituan De Marcos aurkitu du aurrelariak, sakonean Zarragarentzat, abantaila guztia zeukan Sainzek, baloia luze jokatu nahi zuen, baloi horrek Zarragaren gorputzean jo du. Berriz ere, ateko sakea izango da Logroñesen alde, eta orain bai, aldaketa egingo du Logroñesek, golegileak Zeluk utziko du berdegunea, La Peña zelairatuko da bere ordez. 23 minutu izango ditu, 23 zenbakiak. Luze, Iñaki Sainzek, Martinez arkitu nahi zuen, baloia luzegia izan da, alboko sakea izango da. Atletiken alde, Oskar De Marcosek jarriko du baloia jokoan. Ea zer egiten duen Laguardiokak, luze jokatu du Urainekin. Ez da ongi moldatu Juen Urain. Bere buruka da zuzenean. Kanpora joan da. Falta egin diote orain Unai Benzedorri. Baloia berriz ere Atletiken aldekoa izango da. Jokoan da berriz ere baloia ezkerretik Mikel Valentziagak Morcillorekin jokatu du. Baloia berreskuratu du Logroñesek. Barrutik Sidiki, atzean utzi du Benzedor, Martinezekin jokatu du. Ongi orain defentsa lanetan Jon Sillero. Hala ere, epaile adirazi du falta egin diotela Ruben Martinezi, eta kontuz falta hori arriskutsua izan baitaiteke. Jaurtitzaile lanetan ematen du Iñaki Sainz arituko dela. Kontu handi zaindu beharko dute Unai Simonen atea zurigorriek. Lau jokalari ezian, Iker Muniainen laguntzare izango dute. Kapitainak olaetzea zainduko du, ea zer egiten duen Iñaki Sainzek. Txistua joko du epaileak. Iñaki Sainzek zuzenean jaurti du eta aselako gola egin duen Logroñeseko kapitainak Jaun Andreok. Aselako gol puska. Ongi baliatu du falta jaurtik eta hori kapitainak hortxe duzue nondik bota duen eta zutoinetik zein gertu sartu den baloi hori. Aselako gol puska egin duen Iñaki Sainzek 70. Minutuan aurreratu eginda Logroñez. Berriz ere, Las Gaunasen ari gara, 2-1 Logroñesen alde. Bigarrena Iñaki Sainzek egin du. Erasoan Atletik berriz ere, Jon Sillero baloiarekin, Muiarekin jokatu du, alare kapitainak berak kendu dio baloia, alboko sakea izango da. Logroñesen alde, Juen Urainek berreskuratu du baloi hori, Oier Zarragak baloia eskuinera. Zer egiten duen Muñainek erdiraketa, Iker Muñainek arriskua aurrindu du Gorka Perezek. Ongi La Peña arriskua hartuz. Sainzek jokoaren norabidea eskuine galera aldatu du Gorka Perez baloiarekin. Zer egiten duen Ruben Miñok arriskua hartu du Andi Rodriguezekin. Honek baloia eskuine galera David Hernández entzat, erasoan ari da Logroñez. Atzetik jokatzen Andi Rodríguez berriz ere baloiarekin, La Peña berriz ere Andi aurkitu du. Andik jokoaren norabidea eskerrera aldatuko du, Bobadilla kapitaina aurkitu du ezkerrean, Iñaki Sainz. Barrutik Martinez, aurrean doka Vitoria, ea zer egiten duen Ruben Martinezek. Atzera jokatuko du Gorka Perezekin. Ez dauka
inolako presarik orain Logroñesek. Jokoaren erritmoa mantxotu egin dute Sergio Rodríguezen mutilek, hobeki datorkie. Eta ikusten da, nabari da, gustorago ari direla berdegunean orain. Jokoaren ekimena eurek daramate, eurek ari dira erritmoa ezartzen. Bobadilla baloiarekin, Gorka Perez. Handi sartu da hor zentralen artean, zer egiten duen Euskarria, Gorka Perezekin jokatu du, honek baloia luze, zuzenean Oskar De Marcos entzat, kontrola ona izan da, Muñainekin jokatu du, honek De Marcos aurkitu du berriz ere, Guardiakoak Muñainekin jokatu du, barruan zegin du kapitainak, ez du argi ikusi Iker Muñainek, laguntza behar du Txantreakoak, Zarraga aurkitu du, barrutik Kenan Kodroentzat, ongi Saenz, Olaetxeak berreskuratu du baloi hori, abantaia adirazi du epai jaunak, baloia luze Sillerok izan du, abantaia guztia. Atzetik landuko du jokaldia Atletikek, Jon Sillero. Ezkerrean aurkitu du Oskar De Marcos, ez du argi ikusi Oskar De Marcosek, baloia atzera berriz ere, Duengo Valentziarekin jokatu du, honek Morcillo aurkitu du eskerrean, ez dugu askorik ikusi eskerregaleko jokalaria azken minutuetan, aurrera egiten saiatu da Jon Morcillo, alboko sakea izango da Atletiken alde. Ia ordu berdi pasa zaigu bigarren zati honetan, aurretik da markagailuan Logroñez 2-1. Areatik oso gertu orain Iker Muñain, egiten duen Txantrako Deaprutxoak, Benzedor arkitu du, honek De Marcosekin jokatu du, berriz ere Unai Benzedor. Bilbokoak Muñainekin jokatu du, berriz ere baloia Oskar De Marcosen oinetan. Kenan Kodro. Falta egin diote Kenan Kodrori, atzetik etorrita Sidikik ostropezu egin dio Donostiarrari, eta beste aldaketa bat izango dugu Logroñesen 11koan, 8 zenbakiarekin. Olaetxeak utziko du berdegunean, 20 zenbakiarekin, Ander Dulce zelairatuko da Atletiken arrobian, hasitako beste jokalari bat. Dikako jokaldi orain Atletiken alde, Morcillok motzean jarri du jokoan, ona pasea orain Iker Muñainek, gola egin du Atletikek, alare jokoz kanpoko posizioan zegoen. Luengo jokaldia ona izan da, alare Marrazainak argi ikusi du jokoz kanpoko posizioan zegoela Atletikeko jokalaria. Kontuz orain Sidikik baloiona berreskuratu baitu. Ongi aurrelaria partida ona jokatzen ari da. Lapeñaren laguntza zeukan, hala ere Dulcerekin jokatzea erabaki du. Atzera Andi Rodríguezek. Eskerretik ari da Bobadilla. Kapitainarekin jokatu du Iñaki Saenzekin. Ez du inolako presarik Logroñesek. Geldirik dago Iñaki Saenz, Atletikeko jokalaririk ez doakio presioan. Zer egiten duen Bobadillak, atzera ezkerrera jokatu du Andi Rodríguezekin, baloia aurrera, Ander Vitoriarentzat. Barrutik Oskar De Marcos, Dulcek kendu dio baloia. Luze orain baloia Morcillorentzat. Zer egiten duen eskerregal horretan, Morcillok David Hernández dugu aurrean, erdirak eta saiakera Morcillok, baloia zuzenean kornerra joan da. Gogora ditzagun, Atletiken arrobian, hazitako Logroñeseko jokalariak. Orain berdegunean Ander Vitoria
eta Ander Dulce ditugu. Eta kontuz orain, azelako aukera izan duen Kenan Kodrok bere burukada kornerrera desbideratu egin du Ruben Miñok. Zaten ari ginen bezala, Atletiken Harrobian hasitako bi jokalari daude orain berdegunean, 3 parkatu, Gorka Perez ere Atletiken Harrobian hasi baitzen, eta aulkian Ola Etxea daukagu 4 jokalari Atletiken Harrobian hasitakoak. Erasoan berriz ere Logroñez, La Peña eskuinetik Sidikirekin jokatu du, atzera jokatu du aurrelariak Bobadillarekin, Gorka Perez baloiarekin Gordesolakoak, Andi Rodríguez aurkitu du, barrutik baloi ona Sidikirentzat, ongi ari da mugitzen aurrelaria, pasea eskerrera Iñaki Saenzentzat, barrutik Ander Dulce, baloia Gorka Perezentzat, atzera Gordesolakoak Ruben Miñorekin jokatu du, berriz ere Gorka Perez, baloia Dulcerentzat, Dulce Andi Rodríguez aurkitu du, berriz ere Dulce baloiarekin, jokoaren ekimena erabatekoa izaten ari da Logroñezen aldekoa, Zarragak bostu baloi hori, aralde aldaratzea, Bobadillari heldu zaio, baloia betza, Logroñezen aldekoa izaten ari da berriz ere. Andi baloiarekin, Bobadirentzat, baloia ez du arriskorik hartu nahi izan, atzelariak Lubenguk urrundu du arriskoa buruz, atzera baloia Den Marcosek Simonentzat, luze murgiakoak, Urain baloiaren bila buruz tukitu du Juen Urainek, baloi hori alboko sake izango da Atletiken alde, baloia Urainentzat berriz ere kontrola aurrelariak Muniainekin jokatu du, zer egiten duen txantreakoak, atzean utzi nahi zuen La Peña, ongi moldatu da 23 zenbakia defentsa lanetan, baloia luze, Bularrez etxi du baloi hori Sillerok, Benzedorrentzat baloia betza, jokoaren norabidea eskerrera aldatu du bilbotarrak. Mikel Valenciaga, Oier Zarraga, segiten duen Getxokoak, Mostiorekin jokatu du, Mostiok Juen Urain aurkitu du, areatik oso gertu, baloia Iker Muniairentzat erdiraketa, Muniainek ez du asmatu errematean, Oier Zarragak arriskua urrundu du, Logroñesek baloiarekin berriz ere Atletikari da, Iker Muniain erasoan, baloia Morziorentzat, ongi hartu dio aurre Bobadillak, Bobadilla eta De Marcos nor baino nor, falta egin diote atzelariari, jokalariek bere tokiak hartuko dituzte berriz ere, eta 10 minutu eskaz partida bukatzeko. Gogora dezagun Las Gaunasen Logroñez ari dela nagusitzen. Lehen zatian 38. minutuan Zeluk egin du bat eta hutsekoa, bigarren zatian Muniainek banakoa sarri du 53an, eta 70. minutuan Iñaki Saenzek sekulako gola egin du falta jaurtiketa baten. Kontuz orain, beste korner jaurtiketa bat izango baitu Logroñesek. Iñaki Saenzek jarriko du baloia jokoan. Baloia lehen zutoinera, Kenan Kodrok urrundu du arriskua aldaratzea Ruben Martinezentzat. Iñaki Saenz berriz ere baloiarekin, erdiraketa kapitainak, errematea egin du Andi Rodríguezek, eta 81. minutuan 3-1 ezarri du erdilariak. Hortxe duzue errepikapena, ezkerretik erdiraketa Iñaki Saenzek, aurre hartu dio Zarragari Andi Rodríguezek, eta 3-1 esarri du markagailuan. Gogora ezagun Andik gola egina zuela zubietan, gaurko honetan ere beste gol bat egin du. Eta orain aldaketak egiteko aprobetxatuko du
Logroñesek. Ikusten dugunean zein jokalari zartu diren berdegunera adieraziko dizuegu. Baloiarekin berriz ere Athletic, berdegunera Antonio sartu da. Eta berarekin batera Bigera baita ere. David Hernández baloiarekin, iskin egin dio Oskar de Marcosi. Hala ere baloia berreskuratu du Iker Muniainek. Txantreako area barruan sartu da. Atzean utzi nahi zuen Bobadilla, ongi defentsa lanetan. Atzelaria, baloia luze hor ongi moldatu da. Unai Vencedor, baloia Luengorentzat. Ezkerrean Mikel Valenciaga. Morstillo erasoan, Bigera dauka aurrean. Antonio Valenciagaren presioan, atzetik jokatuko du Athleticek. 7 minutu eskaz partida bukatzeko. Las Gaunasen Logroñez gaientzen ari da jaun Andreok. Orain, erasoan baloia berreskuratu egin du Oskar de Marcosek atzera Zarragarentzat. Jon Morstillo baloiarekin are hartzean. Ezkerrera Kenan Kodro. Zer egiten duen Donostiarrak, Morstillorekin jokatu du eskerrez jaurtik eta zuzenean Ruben Miñoren eskuetara. Atzetik David Hernández jokoan. Ruben Martinezekin jokatu du Bobadilla. Miñorekin jokatu du atzelariak, ea zer egiten duen atezainak. Arriskua hartuz Ruben Miño luze jokatu du. Buruz ukitu dula Peñak baloi hori, alare aldaratzea, Siger hori, heldu zaio mantxo. Atzetik Luengok jokatuko du Mikel Valenciaga baloiarekin. Barrutik Morstillo Zarragarentzat, zer egiten duen Oier Zarragak. Iskin egin du Keinu, erdiraketa, erremate saiakera Kenan Kodrok. Eta ematen du kornerra izango dela Athleticen alde. Beste korner bat zurigorrien alde. Beste behin ere Jon Morstillo jarriko du baloia jokoan. Motzea nahi du Iker Muñainek, alaze jokatu dute erdiraketa Morstillo. Beste korner bat izango da Athleticen alde. Kornerra jaurtitzeko ardura hartuko du berriz ere Jon Morstillo. Orain honetan nola ateratzen duen ezkerrak. Baloia lehen zutoinera, hor pos nahi zuen Oskar de Marcosek. Aldaratzea zuzenean alboko sakera. Logroñesen aldekoa izango da. Iker Muñainek pikarezka erabili nahi zuen. Athleticen alde nahi zuen alboko sake hori. Hala ere, epaia konturatu eginda. Eta Logroñesek jarri du baloi hori jokoan. 5 minutu eskaz geratzen zaizkigu 80. minutura heltzeko. 3-1 gaude Las Gaunasen jaun Andreok. Athleticen aurre denboraldiko lehen partidan. Juen urain eskuine galean, izkin egin nahi dio David Hernandezi. De Marcosekin jokatu du, atzera pasea Morstillorentzat. Erremate saiakera Jon Morstillo. Logroñesen jokalari baten gorputzean jo du baloi horrek. Kornerra izango da berriz ere. Athleticen alde motzean jokatu du Muniainekin, erdiraketa Iker Muniainek. Luengoren erremate saiakera aldaratzea De Marcosentzat. Ander Vitoriak darama baloi hori. Arrisku hartu du aurrelaria David Hernandezek. Luze jokatu nahi zuen, abantaila guztia Sigerorentzat. Vencedor baloiarekin. Zer egiten duen bilbotarrak. Atzetik jokatu du Zarragarekin Mikel Valenciaga. Eskuinan dauka. Eskerrean zegoen parkatu Morstillo. Keinu egin du Morstillo, erdiraketa Kenan Kodrorentzat. Kontrola ez da hona izan, alare ongi moldatu da Donostiarra. Falta egin dio Ander Dulzek, eta falta hau arriskutsua izan daiteke. Area hartzetik oso gertu falta hori. Ea nork hartzen duen jaurtitzeko ardura.
Atletikeko 3 jokalari baloitik oso gertu. Ematen du azkenean Unai Vencedor izango dela jaurtitzailea. Bertatik oso gertu ere Morcillo daukagu. Esian Logroñeseko 5 jokalari. Zer egiten duten Atletikeko jokalariek. Txistua joko du epai jaunak. Vencedorrek zuzenean Esira bidali du baloi hori, aldaratzean Oskar de Marcosek jaurtik eta zuzenean kanpora bidali du. Logroñesekoan ez dauka inolako presarik. Ruben Miñok bere taldekideak pildu ditu, luze jokatuko du. Markagailu alde dute. Partiaren kontrola erabatekoa daukate eta luze jokatuko du Logroñeseko atezainak. Baloia Lapeinak nahi zuen, alare Sesma epaileak Luengok eginiko falta dirazi du. Andi Rodríguezek egarriko du baloia jokoan. Ruben Martínez arkitu du eskerrean, David Hernández dauka Martínezek. Hernándezek erdiraketa, Sillero kurrundu du arriskoa, Dulzek berreskuratu du baloia. Atletiken arrobian hasitako jokalariak atzera jokatu du. Andi Rodríguez baloiarekin. Atzera Bobadillak. Baloiarekin Ander Dulce, Ruben Miñorekin jokatu du, Miñok luze. Baloia Ander Bitorentzat aurre hartu dio Jon Sillerok, Lapeinak berreskuratu du. Baloi hori barrutik jokatu du Dulcerekin, berriz ere Lapeina. Andi Rodríguez, ongi jokatu du atzerantz. Golegileak, Bigera. Bigerak ez daukargi zer egin, atzera jokatu du berriz ere Bobadillarekin. Sillero kurrundu arriskoa buruz, baloia Kenan Kodrorentzat. Baloia sakonean Iker Muñorentzat egiten duen txantreakoak. Aurrean dauka Logroñeseko atzelaria Bobadilla, ongi ari da balroia babesten Iker Muniain. Falta egin dio atzelariak. Ea nola moldatzen diren falta jaurtik eta honetan bilbotarrak. Morcillo jarriko du baloia jokoan, bertatik oso gertu ere Iker Muniain. Bi jokalari Esira. Eta zer egiten duen, distantzia eskatzen die Esiko jokalariei Sesma jaunak. 3 jarriko dira azkenean. Morcillok zuzenean atera jaurti du, Miñok ukabile zurrundu du. Arriskua dagoeneko 80. minutuan sartua gara. Zenbateko lusapena jartzen duen epaile honak. Erdirak eta urrundu egin du arriskua Logroñesek, Mikel Valentziagari heldu zaio. Baloi horri Kenan Kodroari barruan jaurtik eta Kenan Kodrok zuzenean kanpora jan zaio Donostiarrari. Hortxe duztue iruditan Kenan Kodro berea izan da azken jaurtik eta hori. Ateko sakia izango da Logroñesen alde. Miñok jarriko du baloia jokoan. Luzen jokatuko du Miñok. Luengo Tander Vitoria nor baino nor, bularrez itxi du Vitoriak baloi hori, aldaratzea Zarragari heldu zaio. Baloiaren bila La Peña eta Luengo. Falta egin diote atzelariari. Azkar atera nahi du Oier Luengo, Mikel Valentziagarekin jokatu du. Zumarragakoak berriz ere Luengorekin, atzera Sillero. Eskuine galean Oskar de Marcos. De Marcosek sakonean bidali nahi zion baloia Kenan Kodrori. Kodro Muniainekin jokatu du, berriz ere Kenan Kodro. Sakonean Oskar de Marcos entzat, eaz egiten duen Laguardiakoak, atzera pasea. Urainen erremate saiakera ez du asmatu Juen Urainek, bakarrik zegoen, ez du ongilo baloi hori.
Eta saiakera zuzenean Miñoren eskuetara joan da. Aukera argia izan du Juen Urainek. Falta izan da orain Logroñesen alde. Minutuak pasatzeko zain Logroñoko taldea. Markagailua alde daukate. Eta partiaren kontrola erabatekoa izaten ari da. Epaia pixkanaka erlojua begiratzen ari da. Ez dakigu zenbateko luzapena eman duen, beste pare bat minutu jokatuko dira. Eta orain erasoan berriz ere Logroñez, David Fernández. Barrutik netzuen barroia Lapeñak. Alare handirekin jokatzea erabaki du. Handik ezkerrean aurkitu du David Fernández. Sakonean Lapeñarentzat. Aurrean dauka Unai Vencedor. Falta eskatzen zuen bilbotarrak. Lapeñak jarraitzen du baloiarekin atzera pasea. Ander Vitoria baloiarekin aria barruan. Zer egiten duen aurrelariak. Ongi moldatu da Zarraga defentsa lanetan. Eta ez dugu gehiagorako denborarik izango Jaun Andreok. Epaiak txistua jo du. Partida bukatu eginda gora itzagun. Golegiak 38. minutuan Zeluk egindu bat eta utzekoa, 53. Muniainek egindu banakoa, Zaenzek 70. falta jaurtiketa baten 2-batekoa, eta 81. Andi Rodriguezek 3-batekoa. Gogora dezagun asteazkenean Atletikek Alaves hartuko duela Lezamako kirol instalazioetan. Ordura arte itxaron beharko duzue zuri-gorriak ikusteko. Guk gaurkoz bukatu egin dugu eta mila esker zuen arretagatik. Ondo izan!